Mendesan eta Gipuzkoan erreketan arrantza egiteko araudia aldatu berri dute eta horren aitzakian Ibon Araxe ibaira bidali dugu Gipuzkoako arrantza presidentarekin batera araudi berriaren inguruan mintzatu dira eta tartean amu errainen bat edo bestere harrapatu dute. Begira ze itxura zelebrearekin jarri gaituzten gaur ere produkzioko lagunek. Baldakizuten ora etorri garen gaur, Lizartzara Kaxianozenaren herrira amu arrainak harrapatzera hain zuzen ere. Gaur urgezetako arrantza probatu behar dugu. Hau modalidade hau eltxo arrantza da, erderaz kola derrata hotxitzen zaionez, eta ikuste zuen bezala traste pilo bat ematen modalidade hau arrantzaiteko, baina gehien bat espezifikoki arrantzaiten deuna da eltxo artifizialez indako modalidade bata. Gure afizioa mantentzeko, amorraiek egotea nola komeni zaiun errekan, harrapatuta berriro bizirik soltatzeko modalidadea egiten dugu. Trastez kargatuta ikusten dut, zer da makizu? Danetio, ikuste zuenez. Azkenen eamaten deuna da, hemen ari diametro klase izberdinetako ari pilo bat, errekea segun ze nola daun, ari loditxegokin ibili, finagokin ibili, azkenen gure sistema da amorraie engainatzea. Eta engainatzeko, ikuste zuen bezala, danetio ematen dugu, eltxo klase pilo bat. Kainabera, karretea bai ikusten dut, geopita klase bat, zenbat amu ibiltzea dituzue? Amu normalen bat edo bi, hirukin ibiltzea badao. Baina gu normalen ikuste zuen bezala, bikin gabizte momentuz. Jendek amorraiak etxea eman nahi ditu, eta nik alde batetik ulertzen dut, batzuk lizentzia ordaintzen dute eta bere eskubidea daukie kupoa etxea emateko. Pasake kontu barra garren daukeu, danon aldetik parte pixkat jartzez baldin badeu, jai daukeula. Nik ostakoan hauk, hori nola funtzionatzen du? Bueno, ez dauke misteria hondik. Honek daukena da, ordu asko sartzea danak bezala xe. Baina, guk iten deun ni ibiltzen naizenen sisteman, ikustezu, inbar den dauna da, kaina pixkat atzea bota, zuk pitea tensatzeko, eta gero bota nahi dezun lekun fijatu begik, eta golpe seko txiki bat ematea da, eta ikustezu nola juten dan aurrea. Eta utzi bera dihu alarrekan bera? Azkenen honen sistema da, eltsoa uden gainetio etorriko baliz bezala xe, eta morraie dau etxo iten janai, eta iten dona da, jana hartu iten do. Gure arrantza da deportiboa, zainizuke da, gozatu naturaleza errekan gatiken, hemen zaudenen soinu, zaude beste mundu bat emezela etxea ezerra enteratzen, eta deportea nola dan, guri gustatzen zaio amorraie, hartu, askatu, atze bi erretorri, aldala berriz harrapatu berdine, beste amu batzukin, da ezkenen da, nola esan duzu, gerra bat, pelea bat, amorraie eta gu tarten. Amu berezi ebiltzen dezue? Bai, dietanak hilgabeko zeak, sartuta eta erreziten dienak, Olakoak ez da? Ikusten da, Alegia, amuan muturren kontrakoik ez dauken ez da? Orduan, sartuta ate egiten da, ez da, imposible ez zaio gehatzen. Traste pilo bat ikuste izuet. Bai, bueno, ezke, hau sartzen ezin da, orduan, ezin da, atera kotxea eta ematen dezutan hemen, eta gaina da, segun ze okazio bakoitzen gauz jarri behar da. Erropak ikiragarri berezik ematitzu zuela ez da? Bai, dana, udik sartzeztanak, batzu daude neoprenoskok, lodigok, negun ibiltzen diteunak, hotza gutxio pasatzeko, eta gero udaran ibiltzen dugu hau, zeagoa da, finegoa da, eta orduan erresago izardi gutxio batatzen da. Hemen korriente pixka bat da, sustoiko emataldezu edo? Sustok askota, hemen harri oso leune da, eta segun zerrekatan dan, harri haundigoa, txikigoa, orduan, zenbat eta haundigoa eta borobileko izan okerrago da ibiltzeko. Eta harrika eskarrata danen erresago biltzen ez zera zehatzen. Guri naturalezak eman dio gauz bat, eta nik uste obligazioa daukela atzeko ustea. Beraz konformeza dute araudi berriak ez da? Bai. Euskal Herrian askotariko zaletasuna daude eta hau beste horietako bada. Orain hemen jarruteko pazientzi ikeragarria behar du eta ni horrexekin ibiltzen naiz, justu samar naiz eta txikitan pazientzi ugari janituen. Araxe ibaian, gerriti bera, fresko, Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean.